Amaitu dute Iruñeko udale hilerriko frankismoaren biktimendako panteoi berria, udalaren eta gobernuaren arteko elkarlanari esker. Iruñak emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako plan berria izanen du udatik aintzinera. Trafikoan gora berak 121 errepidean Oronozko lotunetik Arri-Gazteluko tunelaren hegoaldeko auraino, maiatzaren 27, 28, 29 eta 30. Amaitu dute dagoeneko Iruñeko udal hilerriko frankismoaren biktimendako panteoi berria, Iruñeko udalaren eta Nafarroko gobernuaren arteko lankidetza instituzionalari esker. Joseba Sirun Saez Iruñeko alkatea eta Ana Ollo Ugalde Nafarroko gobernuko lehendakari orde irekiera ekitaldian izan dira. Etan izan dira zenbait elkarte eta biktimen aideak ere. Eneko Arte eta Afna 36 elkarteko lehendakari ordeak lagunduta. 1936 ondoren eraildako 15 lagunen gorpuzkiak lurperatu dituzte. Ekitaldi sinbolikori hemendik aintzinera eginen diren ehorzketetan lehena izan da. 2013an beste panteoi bat eraiki zuen udalak horretarako, baina bete egin zen eta horregatik egin behar izan dute berria. 278.106 euro behar izan dituzte lanak egiteko eta Nafarroko gobernuak 125.000 euro jarri ditu. Joseba Sirun Saez Iruñeko alkateak nabarmendu du zor morala behar demokratikoa zela azpegitura hori eraikitzea, ez frankismoren biktimei soilik sor zitzaien zerbait baizik eta baita, isiltzera etzi ez eta aidendako justizia eskatu zutenei ere. Izan ere helburua ez da soilik biktima haien duintasunez ehortzea, jende haien historia duintasunez berreskuratzea ere bai. Ana Ollo Ugalde Nafarroko gobernuko lehendakari ordea berriz adierazi du ekitaldi hori memoriarako politika publikoak ezartzeko konpromisoren isla dela, eta apustu horren ardatzetako badela frankismoren biktimak bilatu, berreskuratu eta identifikatzea. Baina ez hori bakarrik, izan ere gaur egun horrek guztiak indar handiago ematen dio memoria berreskuratzeko aleginari. Eta hori ezinbestekoa da mehatxu autoritario berriei aurre egin eta etorkizun bakean eta elkar bizitzan oinarritu dadin. Hitz horiek entzun ondoren memoriaren aldeko elkartek 15 hilobi sartu dituzte panteoian, alegia erregimen frankistak eraildako eta identifikatu gabeko 15 lagunen gorpuzkiak lurperatu dituzte. Hemendik aurrera askoz gorpuzki gehiago ehortziko dituzte hor, 85 hilobirendako tokia baitako. Iruñeko udala Iruñeko emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako laugarren plana 2025-2030 bukatzen ari da. Tokiko gobernu batzarrak plana onetsi zuen, herritarren aferen batzordeak haren berri eman zuen eta azkenik osoko bilkurak testua berretsi zuen. Plan berrian 4 ildo estrategiko ezartzen dira eta guztira 151 neurri jarriko dira martxan, denbora eta adierazleak aintzat hartuta. Planari esker 2019an onartutako berdintasuneko ordenantza jarriko dabian eta gainera tresna nagusietako bat izanen da Iruñan, berdintasunaren bidean aurrera egiteko eta emakumeen erabateko parte hartzea lortzeko. Hala udal alor guztiek indartuko dute berdintasunaren aldeko konpromisoa. Zaloa Basabe berdintasun zinegozio ordezkariak azaldu duenez azterketa eta birdefinitze estrategikoko lana eginda honetxetako testua sortzeko. Izan ere laugarren planari esker, jauzi kualitatiboa eman nahi da emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako politika publikoetan eta azken 25 urteetako antolamenduan. Helburua ikuspegi estrategikoagoa izatea da, egitura, prozedura eta inplikatutako personak aintzat hartuta hirian zeharkako berdintasuna lortzeko xedez. Egunon, nik laburki azalduko dut. Josek esan duen bezala, gaurko joven onartu dugu behingoz laugarren plana, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren laugarren plana, eta behingoz esaten dut zen eta aurreko plana, 3. plana egin zuzen, 2016 urtean onartu egin zen, eta horrek zeukan 4 urteko iraupena, eta horrek esan nahi du 2022tik badaukagula berdintasun plana eguneratu, berritu edo egokitu gabe.
Planaren onarpenarekin hartzen ditugun konpromisoak ekintzak zehatzetan islatzen direla ikusi dugu gaurkoan. Kasu honetan, 150 ekintza edo neurritik gora, 4 lerro estrategikoetan egituratuta aurkeztu ditugu. Uste dut hor dituzuela dokumentuak eta zehaztapenak han ikusi ditzakezue. 100 pertsona baino gehiago parte hartu izan dute plan honen lanketan. Alore ezberdinetako udal langileak, mugimendu feminista eta emakumeen elkarteak, emakumeen etxean ere saio bat egin genuen, emakumeen udal kontseilura eraman genuen ere, eta baita berdintasunerako batzorde politikoan ere landu genuen. Eta, jakina, berdintasun alorrari esker, dokumentu hau, esaten nuen bezala, behingoz onartzera iritsi gara. Lehen aipatu dut, 4 esparru estrategiko ezberdinak daudela, eta helburua da pixka bat, alde batetik, orain arte egindako lana eta sortutako egiturak egonkortzea, eta bestetik, azken urte hauetan sortu diren eztabaidak edo kexak, ambizioz lan esparrura eramatea. Gobernantza feminista edota zaintzen eremua esate baterako. Ehuntogeita bata errepidea 2+1 bide bihurtzeko obretan zubitako juntura konpontzeak trafikoari eragingo dio, gaur maiatzak 27, 28, 29 eta 30 goizeko 7:00 10:00. Konponketa lanek eragina izango dute Oronozko lotunearen eta 121A Iruña Behobiako 55 kilometro puntuaren arteko trafikoan. Asteartean hilak 27 trafikoaren desbideratzea Irungo noranzkoan 51 kilometro puntutik 1210 errepidetik Oronoz eta Narbarte zeharkatuz. Asteazkena hilak 28 trafikoa Iruñeko noranzkoan desbideratzea 1210 errepidetik Donestebe inguruan. Hortzeguna hilak 29 Zunbilako iparraldeko biribilgunetik Zunbilako hegoaldeko biribilguneraino Iruñerako noranzkoan trafikoa desbideratzea. Ostirala hilak 30 121 errepideko trafikoa Iruñerako noranzkoan desbideratzea 1210 errepidetik 51 kilometro puntuan, Zunbilera sartzeko iparraldeko biribilgunean. 121 errepidetik desbideratzen ez den trafikoak errei aldaketak izan ditzake behar bezala seinalaztatuta.